Gu sortu ginen enbor beretik. Sortuko dira besteak. Une oro berritzen ari gara. Une oro hementxe Miluzen bizirik hori ospatu behar dugu. Josu eta Iban, zemoz? No. Bizirik, Miluzen, hori ez da, zazpigarren saioa. Haze bien bor hemen, Bi bakarrik izango da ziren ikusko ziren, gero bezen matako zen. 905 euro. Zemoz, Josu? Justra, posi. Josu, bidaitxu bat, dirua irabazita gero, bueno, hori zela intentzia. Zer rialde? Gustatuko leitzaizuke... Costa Rica. Horretarako dirutxu behar da. Bai, geixio. Egon da bertan edo ezagutuko gogoz? Lehenengo aldiz. Costa Ricarako gogoz. Iban kaiak eta ibiltzen zara lazu. Bai, Gerniken bizitze, zuen parajiekan Bermio orantza eta eleko edarra dauz, eta sarra ibiltzen gara handik, bai. Korrontiekan? Bueno, eutzi, korrontiek. Hori da, eruten zaitzunik nire zela kontra egin. Bizitza, Miluzeko filosofia be bai, ongetorri mutilek. Rikasko. Aritz eta Joseba, ondarru, zuek ere ondo, Ondo sustraituta gurean, hirugarren saioa, eta 523 euro irabazi dituzue dagoeneko. Gogoraraziko dugu, Aritzek etxeko fatxada konpontzeko erabili nahi duela dirua. Ez dakite egin nahi duzu mosaiko berezirik, edo ze estilotan, gotikoa, erromanikoa? Egun boti eruten da, bueno. Ja, horrek baldintzatuko du materialen kalitatea. 400ko estiloan. Bai, ez da, ikusiko dugu. Bueno, eta esparru horietara, Josebak bertara Siziliara joan nahi luke. Plana da, hegaldia ordaintzea, egonaldia dena. Plana da, hegaldia ordainduta dau. Baina ordunik ingozet, launai, gero pa. Ados, gombidatu jende gehiago zurekin batera joan da din, ez da? Eta gero bertan dakau etxe bat, gure lagun bat naia, bertan familixi hauke. Eta ez dauke etxi dauke edifizixu, berana. Sizilian? Bai. Jode, gure igual jogo, gara, Apuntatu data. Hori da, zora garri. Animo goikote, Zorte hon. Laida eta Maria gure lehiak barriak, zemoz? Ondo. Laida nondi zatoz? Ni Tolosatik. Entzutaz zer? Bai, emeretzi urte eta aritu nahi zorrela, jasi nahi zarra bezala. Bai, eta zure aita zein da imaginatu horrelako galderak egiten, ez da? Laida Tolosatik, Maria nondik? Ni Ibarratik. Ibarratik, baina pisukide Gasteizen. Hoi da. Zertan ikasten, Laida ze ikasten zailtz? Euskal Filologia. Ni filologia hispanika. Ondo. Eta Laida bestak beste, begirale lanetan eta zabiltz? Bai. Zetaldetan? Katzkadarran. Zanak egon gori begire, aber zer egiten zuen? Aber, bai. Ondo, Erasmus joteko intentzio zu? Bai, hoi da. Nora, Maria? Mexikoa. Bai. Wow! Bai. Piperra gan ere, Ibarra bezalaxe, Mexikon. Hoi da, bai. Pikantego baina, bai. Pikantego, bai. Sorte non. Ia, amezetanak eta betetzen dien dira, diru asko banatzen du. Ongietorri. Susmoa gaur ere zaio pikante mina politaterako dela. Miluze, aztera doa! Kantari gatoz gaur eta kantatzeko dugu. Zer antzun eman da gure lehenengo proba eta baga, biga, iga, laga, boga, sega. Osondo? Bai? Josu urduria. Piskat. Josu izango da hemen adibide moten lehena, erantzuten lehena, guazan mutilek denpora. Jose Luis Kortak erakutsi zidan? Boga. Burdinezko xafla luze eta okertua ere banaiz. Sega. Errusiako erreka baten izena ere bada. Iga. Baga. Bideojoko ezagun hauekin jolastu zara ziur. Sega. Ogoño lurmuturrotik ikus dezakezu. Laga. Zenbaki zerrenda zelebre honetan 5. da. Boga. Zerrendara jarraituz. Baga, gehi biga, zer da? Iga. Itxastarrentzat sakoneko olatua da. Baga. Boga. Hauxe gaituko diozu gerrian zintzilikatzen den potoari. Sega. Bale. Bueno, sega potoa. Mugikorrei ere ala esan nahi genien garai batean. Ondo, zazpi zuzen erantzun da, 70 puntu, haze asera. Aritz eta Joseba berantzuteko prest, bai, ez da? Bai. Aurpegian igartzen da. Guazen Aritz, denpora. Goenkale telesaileko tabernarik ezagunena zen. Boga. Eriok sorbaldan daraman lana besa. Sega. Japonian aurkituko duzu antzerako herria. Sega. Iga. Silabak alderantziz antolatuta, gala naiz. Laga. Kataluniako herri honetako gastronomia itzela da. Biga. Baga. Portugaleko lurrak aldiz, ibai honek gustitzen ditu. Baga. Boga.
Agian kalekumeek ez dakite, baina urtebete eta 3 urte arteko txekorremea da. Biga. Beste hau ordea bisiguaren familiako arraina. Baga. Boga. Ukabil formako. Olatuak eta arrainak eta... itxasorekin lotura zuzena. Ondo dago, arrantzatu ditugu puntu batzuk. 40 denera! Galderatzu Aritz eta Josebari Goenkaleko boga edertuta. Ikusi zuien ondauen? Boga, ez dugu ikusi. Bai, arralde ikusi zuien? Antxe. Ez gero jungoa. Pero Juan, argazki batzuk atera. Bai, ikusi du, ikusi Maria dut egon zariela kanpuen hortik jarraituta arralde dau. Vale. Venga, hemen sekretuek... Hori. Maia Luisa junga. Bai, sekretu danak. Laida eta Maria, hasiko gara? Bai. Laida, dan asmatzen. A ber, Guazen, ikusiko. denpora. Osaba peiok belarra mozteko erabiltzen du oraindik ere. Sega. Soka lodiari esaten zaio. Boga. Baga, zaraustarrek utzi esan nahi dutenean erabiltzen daute. Laga. Alaitz mendilerroko tontor baten izenaren parte naiz. Iga. Ele bat gehitzen badidazu, blog bilakatzen naiz. Boga. Bukaeran, da gehiturik, ustekabeko erasoa lortuko duzu. Sega da. Italiako goi-mailako pizzak masa honekin egiten dira. Laga. 6 hauetako bat euskal kirola da. Sega. Zaiten aurretik, oso Antxe, iritsi berri eta baina nabaritu da. Filologien kontu hori, kutsu hori. 6, zuzen erantzun da, 60 puntu! Filologiak alde batera orain, keinuak, eta marrazketa nagusi isil-isilik proban, apa Josu hartu pintzela. Sofina, marrazketa lanetan, ea gaurkoan ere lagundu un talentu hori guztia. Debora! Mintxo kasita. Auki bat, ispilua. Mai bat, Bai, zer dari. tokadore bat. bai, hori da. Lehenbiziko marrazkia. Bai, mobil bat, Aplikazioak, SIM txartela. oso ondo. Jan, untauta. Ados? Bota gainera, a ver. Untau, tomatea, guacamole. Bai. Guakamolea. Demora dago, Animali bat. Leoia. Bero? Tigrea, ez dakit. Zebra. Ez? Buru, ez dakit. A ver, Josu, arrero? Geroz eta exotikoa animalia hori. Bai ban? Ez dakit, jena bat, ez. Bota, Iban, animalia bota. Bai, binez. Zer, bota? Elefante, ornitorrinkoa, Ez? ez dakit. Baina izan ziteken. Leoinadarra, leopardo bat. Leopardoa zen. Ja, baina, eske ez dazka koloreek, eta... Ja, ez ulia. Pena, lankideok, urrengorako paletatxo bat, bezedez. Mesedez. Hori da, Josuri. Mesedez. Ezin du adierazi, barruan duen guzti hori, irazki. Alere oso aportazio ona da, Ondo, 60 puntu! Hobetzeko gaude, Zabatzea, gabe. Gero zuen mise bat ere jarriko dugu, eta bai, txalo, demora. Hobetzeko gaude. Aritz, Joseba! Joseba, kasunetan ez, Aritz. Izango da, lekuatu duena, primeran. Kolorerik ez dago. Jarri zuek kolorea, hortarako zaudete, eta? Denbora. Ia, imitio kasita. Askori, olimpiadak, Zer da hori, Joseba? zuaitza moztu. Ez? Pali, beisbola. Antzeko. Waterpolo, cricket. Bai. Oi. Ama. Arrazki bat, ia. Vale, borobil bat, pertsona bat, globu. Oso ondo. Oso ondo. Globo aerostatikoa. Bai. Gai, Aritz. Pertsona bat, animali bat, Zer da hori? M bat nunun. Kontuz letrekin, bai. Bola,
Voleibola, ez, futbol amerikanu. Copa del Rey. Aldatzeko hori aukera dago, Aritz. Ez da ize, pina bat. Ez. Ez da ize. Estera batera? Dos. Errege Kopa. Ez da izer dan. Futbola, Champions League, Liga Española. Letxui, mundu. Merengea. Ados. Merengi, egin pasatu. Orain ulertu dute, Real Madrileko eskua egin du. Madrid zaleak merengeak baitira, ez da? Imintzioka sangria. Sangria denotan, ari? Henek isen zelan, Ardoa, eta... Geleza. Ja. San Ferminak. Orain erraza, Orain esatea. Hala ere, oharra kontuz izkiekin ezin da erabili. Kontuz letrakaz eta zenbakiekin eta bertabar. Venga, 40 puntu! Filologietan ezakit ikasten den keinu bidezko hizkuntza ere, dena da oso idatzia, ez da? Praktiketan bai. Praktiketan, izango da, zerbait. Seguru. Eta gustora konfiantzaz ikusi ditut, beste nariketa ikusi da, gu ere ingo dugu beste. Nor da trebea bereziki hemen iminziokata? Bai, Tolosa, oso ondo. A ver. Palaida, hartu lekua beraz. Tolosa Ibarra konexion, posible baita, Elkar bizitza eta bizikidetza. Beti, akaso baina. Kaso honetan bai, bazen putu bila, denbora. Ja, imintzio kasiko gara. En silla de ruedas, bai, erruedas silla. Bai, hori da. La Lucía. Bai. Hori imintzioka egiteko da? Ai. Laida? Bai. Vale. Ados. Buzeatu, bai, aletak. Aletak. Bai. Bai. Vale. Lehenbiziko marrazkia. Arrai bat. Arrai mota bat. Algak. Ez? Ez, plaktona. Ondo dago, Ai, eskamak, esketetea zen, baina ez. Zer da hori? Osatu marrazkia Laida. Boa, ez dakit, beste bat. Bai, eguzkia sartzen. Kontuz imintzioekin Laida, zu marraztu. Bai. Zer da ari da? Egun sentia? Bai! Eta bizkor? Sartzen ez, ateratzen. Beste bat, ateratzen. Zer da hori? Hoi da, arroka bat, koral bat. Ez? Ez, arraian aleta bat. Ez, puntuitok dauzka. Hori zan arraia. Zertan? Manta arraina. Manta arraia. Manta arraina zen. Torri Laida. Bai, ze arrainetik ondo hasi gara, gero begitxoak. Bustan xuxena izaten dute horrela eta hori ere marrazteko aproposatzen. Baina, tira. Zora gari, Ondo, badatoz neskak eta 60 puntu zuen martxabaiora. Itzazkotua, gu sinema kritikariak izan gaitezke. Gu kritikariak oroar. Bai, telebista kritikariak. Egin jau, egin besti, Hori da. Emetik bai. Naiko ondo, bueno, tira. Bueno, itzazkotua, egin harin, ez galdu denporarik, egin ondo. Nordu maira? Neu. Hau bai bat. Iban, gutxinez lau. Ia ba. Ia ba, Zorte non badatoz eskutatutako hitzak denpora. Paso. Kotxean. Volantea. Jo. Bozina. Sinonimoa. Klasona. Oi? Oso ondo. Urritasuna. Elbarria. Burukoa. Adimena. Ikain. Oso ondo. Bidali. Mesua. Zer da, hau? Pasuek. Paso. Azkarra. Geldoa. Buruz. Argia. Kontrakoa. Geldoa. Sinonimoa. Kosta. Paso. Neskena. Ropa. Organoa. Bularrak. Tutu dago. Alua zen azkena. Bularra zen budako zu. Ja. Oso ederra, bide batez. 60 puntu! Aritz eta Joseba, norduen. Neu. Venga, Joseba. Venga. Zemat, Aritz, zemat asmateko zuz? Gutxinez Bai, lau! onartu ez du baino Gutxinez bota. lau! Hau Venga, bagarru! guazen, denpora. Hartu. Eman. Zurretik. Atu. Droga. Atu. Arnasa. Zora garriko! Elizan. Meza. Sermoia. Otoiza. Eman. Abadea. Sinonimoa. Frailea. Beste bat.
Kura. Beste bat. Eliz gizona. Batuan. Paso. Eliz gizona bidira bai, paso. Atera. Sartu. Ez, dirua. Bankuan. Gorde. Azala. Ukitu. Zaintzen. Krema. Duena. Dermatologoa. Zorri, Joseba! Dermatologoa. Apaiza! Bakarri falta, abadie, apaiza. Apaiza. Bai, gero beste hacen gorde. Josuek esan du jokuak, grazia, hazen du horrela berak esanakoan. Paradogikoki, atu arnaza esan dugu, eta gero iribili gara oso uturi, eh? Uduriko. Tira, arnaza sartu da, eta 20 puntu. Laida eta Maria, zauen txanda. Vale. Ikaskutuan, ibile zarete, zehazelan? Bueno, Etxekatu pixka bai. pixka. Filologo entzat oso moza, proba hor, eh? Nago Maira. Ni nijo. Laida, hartu leko mesedez. Bortxe kontuz sinonimoekin eta erroekin eta ia ariketa txukuna osatzen dugun. Gozatu asko neskak, denpora. Goian, bean. Amaika, Erroan dago. miluze, saioa. Eraman, zakua. Oso ondo. Gu, lagunak. Hemen, pixukideak. Denok, lehiakideak. Oso ondo. Joan, etorri. Biden, presidentea. Urkullu, lehendakaria. Autoritatea. Politikaria. Politikaria. Vale. Bai, ofizioa, lanbidea, igual horra bideratu izan bagenu, baina beste guztia izan diegu. Ez lau asmatu, eta azkenean Laidak eta Mariak. 80 puntu bikote! Zuek! Markagailuak momentuz! Priboren berbenataria, 180 puntu bildu dituzte Josuk eta Ibanek, 100 puntu Alitzek eta Joseba, 200 Laidak eta Mariak. Priboren berbak. Erabaki errak izango dira. Bai. Adidanok. Errebotetara, zeuen hitzak harrapatu albada. Josu denpora. Bai. Grina. Kirika. Grina. Arroina. Aritz? Grina. Minantza. Pilarea zutabea. Arroina. Norbaiten atzetik ibili, etxarri aranatzen. Fuki-fuki bili. Hermetikoki. Tankan. Ahuldu. Maskaldu. Zelatan. Kirika. Unkitu, Ainoan. Kantitu. Haupa. Eta Ondarruko herria, kantitu da, oso osorik, denak unkituta. Haze ariketa, 100 puntu! Ondo! Aritz eta Joseba, eta zebeka esasiko gara, bigarren tabla datorrelako. Erditik abiatuta, guazten denpora. Kotxea, Baionan. Otoa. Eldulekua, Aezkoan. Sustarra. Kotxea, Baionan. Otoa. Eldulekua, Aezkoan. Laketu. Laida? Kotxea, Baionan. Otoa. Eldulekua, Aezkoan. Eketa. Kotxea, Baionan. Otoa. Eldulekua, Aezkoan. Antxa. Erentzia. Kirioa. Josu? Kotxea, Baionan. Otoa. Eldulekua, Aezkoan. Antxa. Erentzia. Sustarra. Kotxea, Baionan. Otoa, Eldulekua, Aezkoan. antxa, Erentzia. arauntxia. Osondo, Iban. Hori bai! Errebotearen garrantzia, erentzian, jaso dituzuen olabait. 30 puntu, urrezkoak! Bero, markagailuak. Laida Maria. Eutxi. A ver. Berdei aldala. Laida, denpora. Pitzatu. Zarrakatu. Elezarra. Zundia. Pitzatu. Zarrakatu. Elezarra. Aselea.
Ostoak kendu, Bergaran. Xakitu. Josu? Pitzatu. Zarrakatu. Elezarra. Aselea. Ostoak kendu, Bergaran. Itxundu. Usain txarra, Elantxoben. Zundia. Utxa, akatsa. Makurra. Markatu. Xakitu. Adina, bezan bait. Lain. Haupa. Eta aurrera egiteko lain bazenuten ja, baina berriz ere erakustaldia 100 puntu bikote. Eta markagailuak onela geratu dira, adi danok, 62 puntu bildu dituzte lehenengo markagailuan Josuk eta Ibanek, Aritzek eta Josebak 200, Laidak eta Mariak 200, eta berdintzeta daukagu. Desenpatea beraz, aspaldiko partez Miluzen, Ondarru, batetik, Tolosa Ibarra, bestetik, aurrez aurrera arituko zarete, txanaka galderak egin, biek zuzen egin ezkero aurrera jarraituko denuke, biek oker aurrera, batek zuzen erantzun, besteak oker, zuzen erantzun dena aurrera doa. Ados? Bai. Aritz, Joseba, zeuk erantzuten lehenak? Bai. Kasuentzat galdera. Zein herritan jaio zen Maurizia Aldeiturriaga pandero jotzailea? Hernanin. Ez da zuzena, Zeberion. Laida Maria. Zein herritan jaio zen Aita Barandiaran? Oñati. Ez da zuzena, Ataunen. Aritz, Joseba, zer esan nahi du GKE siglak? Gobernuz kanpoko erakundea. Zuzena da. Laida Maria, asmatu beharko zenukete aurrera egiteko. Zer esan nahi du OME siglak? Ez dakigu. Ez dugu ezer esango? Organizazio... Mundial... Ez dakigu. Osasunaren mundu erakundea, pandemiarekin eta askotan erabili dugu. Lastima! Desempatea! Halakoa izaten baita, gazi gozoa gaur ondarrutarrentzat gazia, Tolosa Ibarra, Laida eta Maria gaur iritsi, lanak oso fine egin. Berre, un asko da. Hori ere, ipatu beharra baitago. Bai. Baina desempatean etxera. Ze sentsazio Laida? Bueno, motxa izan da, baina guztu ebilia. Polita bintzat bai? Bai. Bueno, eta zuen arteko elkarlanak Gasteizen jarraituko du. Hori da. Ez daigu Mexikorako bidea Maria nola topatuko dugun. Zaila igual pixkat, baina bueno. Bueno, Bai, izango da beste aukerarik eta polita, unkigarria benetan, izan dugu bestalde demostratzea, erakustea, frogatzea, Ibarra Tolosa elkarlanak funtzionatzen duela. Eskat, placer bat zuen bizita jasotzi. Eskerrik asko. Bikote, mila esker! Desenpate eta gero urduditasunak pasatu eta gero bigarren fasea selikatuta gure mutilak, zerotik hasiko gara, Josu eta Iban lasai egon dira. Bai. Bateari begira. Ondo posik? Bai, montuz. Aritz eta Joseba, kontrario izan da? Gorrak, hone gorrak. Gorrak. Aritz, Joseba, jazta. Berriz jaio gara. Zerto. Beste umore bat ez orain. Umore aipatu da, Joseba. Txiste bat omen daukazu, guri kontatzeko. Bai, kontakot. Kontatuko? Genoski? Vale. Ea ba. Bueno, 80. marka da. Txiste historikoa, kontuz. Bai. Handoa Diogenes kaletik da. Diogenes nora zoaz ba? Hemen, Saramaren kontzertura. Ona. Bai! Fina, ondo. Hemen, txiste kritiko gogor batako gure artez lidana da, bai etzin jau burugaz eta txalo. Ondo, txalo beroa. Bai. Apa, Diogenes, bezarka bat. Bueno, bezarka bat urrutitik. Ba, ez bada beti ere. Definizio batoz, Bai. erronka bat itiraka. Duela gutxi erronka luzatu baino nizuen, inguruan dituzuen edo ezagutza dituzuen baserrien izenak eskatu eta ze zerrenda jaso dugun, sekulakoa. Ze erantzun, Oso polita. ze erantzun zaparrada. Zema goztatu dugun zuen erantzunek jasotzen eskerrik asko. Baserri asko baitira gure inguruetan, eta izenak ere askotarikoak. Ba, zuen lana, Josu Iban, zuekin hasita orain, baserrien izenak asmatzea ados. Oazen bat, denbora. Munitibarko baserri honetan, gozetuta daude beti. Gozea. Gozea baserria. Ondarbiko familia hau, etzen soldaduzka egitetik libratu.
Soldadu... Bai? Baserria da, beraz? Enea. Enea, hori bai. Zapatilak jartzen zaizkie animaliei bidaniako etxe honetan. Purruburu. Edo? Parraburu. Pirruburu. Ez, zapatilak animaliei? Purraburu. Perraburu. Errezilgo honen hiriburua Lisboa da. Portugal. Bikain. Xavier Peritz, Azkoitiko etxe honetatik dator? Euskitze. Euskitze, hori bai. Mendia eta kalearen arteko zubia da Ibia Zabalgo hau. Zubimendi. Bikain. Eibarko baserri honek eztanda ez egitea espero dugu? Armentixa. Ez? Eztanda? Zumendixa. Zumendixa, hori bai. Eta lehioak hau, txikia da oso? Etxe txikerra! Etxe txikerra. Oso ondo! Jasute Iban, arrapatu dute jolatza, 6 puntu. Gora izango da nonbait Diogenes baserria? Ixalik, bai. Txukuna, Bai, usaini ez da, baina bai. Ziko dugu. Aritz, Joseba, zuentzat beste inbeste bai? Denbora. Eleberriak idazten finak dira Lumoko etxe honetakoak. Trama. Hauek berriz, tramaren goiko aldean bizi dira. Trama goikoa. Amarotzeko honek nire abizenari egiten dio erreferentzia... Telleri. Mendian egona beharrean, hirigunean dagoen baserri bada. Kale... Bai? Kale borran. Kale... Kale berran. Kale berrun, kale berren, kale berron, kale berren... Kale barren. Jode. Antzuolan bada izkinean dagoen baserri bat. Bazterriña. Oso antzekoa. Baztarriña. Hori bai. Karakola baino bizkorrago dabil baserri hau. Karakotxea. Pareta lodiz eginikoa da beste hau. Hormaetxea. Bai. Pagoaren familiako zuaitzek inguratzen dute. Artea oso ondo. Hau batzuek! Gaztela mantxa. Ederto, zazpirekin, 70 puntu! Kain. Hieroglifikoak. Guazen, hieroglifikoetara. Josu eta Iban, gero honekin psikologia ja badaukazue konbalidatuta. Hieroglifikoekin egon gara, leian, iluzen eta ja... Muturreko egoeretan. Lagosetarako balizo dago. Guazen, lehenengo hieroglifikoa, denpora. Hori, zure lagunak... Esan zidan. Oso ondo. Zidan ikusten genuen santuaren, simbolorrekin, San Zidan. Oso ondo. Bueno, simbolori gabe ere askorentzat santua da. Zidan bera. Bueno, Semia Ibarren. Bai? Portero, bai. Ara? Bai, Lukas Zidan. Bai. Haupa Ibarre. Bigarren hieroglifikoa denpora. Oso indartsu dabil gaur. Artean. Ez. Artean... Ez? A ber, hasi irakurten? Dorre. Ez da dorre. Adorea. Ez? Letra bata? A. Iak. A. Eian. Eak. Ian. Oso indartsu dabil gaur. Aizea. A. Iz. Dorreak ikusten ditu, baina letra. Iz. A. Aizea. Agertu izan da, mekanika hori, nola baitz. Bai. Josu, ze keja, eroglio hori? Momentuz ez. Ezagutu nahiko zenuke, eroglio? Bueno, bai. Nipe bai. Hirugarren eroglifikoa, denpora. Turista hori... Laino... Europa... Bale? Tik... Bai? Dator. Bale. Irakurtzen hasten gara euriri, gaitxeko ordezkatzen diogulako, Europa musua, tik erlojuak, da, eta tor. Europatik dator bikain. Eta zuek Paristik, akaso, hace artista parea, oso ondo, 60 puntu! Aritz eta Joseba. Bai? Ja. Venga, guazen. Beste. Denpora, lehenengo hieroglifikoa. Oso laburrak egiten zaizkit. Asteak. Ia? Asteak. Hiru asteak. Pero, venga, zer da hori? Zer ikusten du? Astoa. Zer ikusten da? Astoburua. Bale. Asteburuak. Bale, hori bai. Astoen buruak ikusten ditugu. Astoburuak. Eta, egaitxik aldatuta, asteburuak. Oso ondo. Oso Gertatzen da? laburrak, Bai, gertatzen da, ez da? Onarrun?
Astira, laro, jazta, bukatu da. Kontoratzerako. Bai. Bigarren eroglifikoa denpora. Noizbait ikusi nahiko nuke, Ni al revés. bale? Himalaya. Oso ondo, oso ondo. Ni alderantziz irakurtzen hasten gara, ibiek bat egiten dutelako, eta Laia Martin. Himalaya, Nik oso aritzei ondo. pistak emon da, bero berak asmo. Hori da. Tita. Zantzarete? Aldelana. Malaian? Ondiokan ez. Pogazue lagunikan etxerik duenik edo? Ondiokan ez. Bai, Sizilia erantzuna bakarrik, ona da, ondino. Ondino. Ondino, bizize luzira bizirik gaude. Hirugarren eroglifikoa denpora. Ondarretan topatu dut, bai, Ra. bai, Marrazoa. ez, Marra. maser, Mak. Mak. antzera, bero, maser, Hogei. aritz, hogei ez, Marragoian. mak ez, hogei ez. Marrazoa. Ba, Marrazak. hogei ez, mak ez, masko bai. Maskorrak. Masko, ikusten gaituen, eta ra, maskorra. Maskorrak. Mama. Eta kostakoak, baina ez du asmatu alere. Aurreko bideak bai, 60 puntu, zora barri. Eta maskor eta bestelako fosile artean, beste bi esaldi ezkutatuta, mihiluzeko eskua. Induzketa lanak, gure lehiakidentzat, homogenak puntu asko jokoan. Josu Iban, urduri? Ja, ez. Pozik, Bai, irrikaz. Hori da. bai. Induzketetara joan garrago, Venga, horrela. goaz. Gogoak, Irriketako goz. Bestela. Zuek segi asmatzen puntuak ditugulako. Bai, Hori da arrazoia. Galdera on bakoitzeko eta komodinak eskuratu. Lehenbiziko eskua, zuentzat, hauxe esaldia. Eta enuntziatua, zu bezalakoekin, erraz, Aitziber Garmendia. Aitziber Garmendiak, elkarrizketa batean esandako zerbait, ia ba, esaldi hori, asaitezen lanean, ba. Ikur argitu dira. Josu Iban, non dago Euskal Herriko lehen taberna isila Hernanin edo Astigarragan? Hernanin. Hernanin? Eta ez da egin isila, bide bat ez. Zan gara eta... Antxorekoa daki. Ondo. Jara izagun lanean, noski? Bi mendi hauetatik zein da garaiena, Katxen Junga edo Txoiu? Katxen junga. Bai, Izki agertu zaigu. izkanaka, hitzak askatzen, hurrengo ronda. 1, 2, 3, 4, 5 jokoan. Zein hiritan hil zuten Martin Luther King, Memphisen edo New Yorken? Memphisen. Zuzena da, 3-3. Esaldiko lehenengo bokalak agertu dira. Aitziber Garmendiak esana, gogoan izan. Hurrengo ronda. Zeinek ditu biztanle gehien, leioak edo burlatak? Leioak. Oso ondo. Errez, zaparra da. Lan erdietara gerturatzen. Bueno, bizkitxo batzuk askatu dira. Aurrera ingo dugu, bikote? Retira. Segi. Ozen ba. Zenbat tximeleta espezie daude munduan, 24.000 edo 30.000? 24.000. Ondo. Josu aditua da. Kimeletetan Hori da. hau pazuek. Horretan ere, adituak behar ditugu induzketetan, dena den, Arizarete, Ariz eta Joseba bezalean ere, esaldiari, erne, erreparatuta. Askatuko duzu bikote? Ez. Segi dezagun balanean. Beste bi argitu dira, ikur. Zein urtetan egin zen Donostiako zinemaldiaren lehen edizioa, 1962 edo 1953? 72. Ondo. Barkatu, oker. Oso ondo orain, Ariz eta Joseba, noski. Hori da. Nor da zinemaldiko zuzendari orain? Jose Luis Rebordinos edo Maialen Beloki? Rebordinos. Ondo. Hori bai. N, letra. Aitziber Aitziber Garmendia. Garmendiak. Badauka zer Ja. ikusia. Bere egitekoarekin. Enuntziatuak onela dio, zehazki zu bezalakoekin erraz, Aitziber Garmendia. Bera bezalakoekin erraz, beraz. Aritz Joseba, askatu nahi duzu, Ondiokan ez. Upa, zemat. Zein sare sortu zen lehenago, LinkedIn edo Facebook? 3 segundo. Facebook. LinkedIn, errebotea. Eskua berreskuratuta Josu Iban.
Bisare hauen artean zein da berriena? Twitter edo Instagram? Instagram. Bai. Josu Iban, A. En, Bokala gertuta. Askatu nahi duzu, bai. Ia, ozen eta argi mesedez. Euskarazko antzerkia aberasten jarraitu behar dugu. Zuzena da? Bikain! Bai horixe! Sondo! Zerto! Eta... Josu eta Iban zendo, ja logopedarik ez duzu behar. Hori da. Oso ondo. Barronen, enuntziatuak ondo ziren moduan, zu bezalakoekin erraz, Aitziber Garmendia. Jarraituko dugu. Antzerkia aberazten Aritz Joseba. Markagailua ere aberaztuko bagenu, komentxoa lortuta. Komeni. Horretarako, bigarren eskua zuena da esaldia. Segi horretan Aitziber dio enuntziatuak. Aitziber berriz ere. Aitziberekin jarraituko dugu. Esaldi honetan. Ia ba. Lau, ikur, piztu dira lehenengo errondarako. Aritz Joseba, zenbat itsasargi daude Bizkaian, 7 edo 9? 9. Bai. K. Hurrengo erronda. Zein taldetako txirrindularia da Pello Bilbao, Astana edo Bahrein? Astana. Zazuzena, errebotea Josu Iban. Zein urtetan jaio zen Pello Bilbao txirrindularia? 1980 edo 1982? 82. Zazuzena, eskualdaketa berriz ere, 3. errondara, Aritz Joseba. Pensilvania hiribideko zein zenbakitan bizi da Joe Biden? 1500 edo 1600? 1600. Zondo? Lehenengo bokala. Agertu da, O, izango da. Aurrera ingo dugu. Beste 3. Hauetatik zein da Mariasun Landaren ipuña? Galtzerdi suizida edo elefante bategan? Galtzerdi suizida. Bikain. E, bokala. 5. errondara lanerdietara gerturatzen. Esaldiak, edo enuntziatuak, honela dio. Segi horretan Aitziber. Segi horretan zuek ere noski, hurrengo erronda. Zein ibaiti geisten dira Almadiak Burgin, Arga edo Ezka? Ezka. Ondo. N. Esaldiko N guztiak agertu dira. Aritz Joseba, tankerarik hartu diozu, Baguz. Baguz, jarraitu egingo dugu, beraz. Jarraituko, bai. Bakarra. Zein da New Yorkeko etorbiderik luzeena? Broadway edo 5. etorbidea? 5. etorbidea. Zuzena, Josu Iban, errebotea zuentzat, zenbat kilometro ditu Broadway etorbideak? 53 edo 75? 53. Hori bai. G. Itxurarik, hartu diozue, Josu Iban, Aitziberrak esandako honi. Erneari begira behintzat. Askatu nahi duzue? Inoz. Segi ezagun ba? Nola izena du euskarazko tokiko komunikabideek osatutako taldeak, bertako edo tokikom? Tokikom. Bai. I bokala zuentzat. 8. errondara bidean, Aitziber Garmendiak, Zer- elkarrizketa batean botatako zerbait daukagu rezkutuan. Zer irakurtzen da, Bai. Ari dira, Josu eta Iban, zerbait irakurtzen. Aritz eta Joseba, bai beste aldean noski, askatu nahi duzu, Bai. Bai. Ia ba, beste behin, ozen eta argi noski. Askea naiz, baina askeago izan nahiko nuke. Zuzena da? Bai horixe! Hau da, hau! Komo niños, ondo? Eta... Adi entzuten agora, baino, ja, ez talako entzun nahi duguna oso ondo esan da? poliki. Vale, askean ez baina askeago izan nahiko nuke. Oso aske zuek, sokatirara bidean. Josu eta Iban, 200 eta 2 komodin. Aritz eta Joseba, 180 puntu. Bueno, eskerrik asko Aitziber Garmendiari existiti errenet. Txalo bero bat, Aitziberri mesedez. Bai, zemat aberazten gaituen, lankide moduen eta artista moduen, hau pasu. Segura ba. Ba, sokatiran alde askorik ez puntuei dagokienez, baina komodinei dagokienez bai, ez gertatzen den, sokatirara goaz. Aritz eta Joseba zeuek erantzuten gaur. Lehenak, denpora. Zein animalia da Berlin hiriaren irudia? Artza. Oso ondo. Josu eta Iban, denpora.
zenbat mila pertsonatik gora sartzen dira Euskaldunako auditoriumean? 3.000. 2.000. Zenbat ditu odontologo hitzak? 5. Oso ondo, 5. Aritz eta Joseba denpora. Zenbat hanka ditu eskorpioiak? 6. 8. Nola deitzen zaio txerri emeari? Txerri emea. Urdanga, zein jatorri dute Benedikt Arrautzek? Paso. Anglosajoia, inglesa. Bukatu ezara, amen, zu horretan ni? Hemen. Bale. Amen, Jesus, 56 puntu. Galdu baititugu. Aldeak nabarmendu dira, Josu Iban zuen alde, eta 2 komodin dituzue gainera. Mutilek denpora. Nola du izena Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako nekazaritza turismoko ostatuak biltzen dituen elkarteak? Paso. Nekatur, Eibarko zein taldek egin du herri urratseko aurtengo abestia? Komodina. Zutagarrek. Aritz eta Joseba, aurrera egingo dugu. Zeuen txanda, denpora. Euskal baserrietan etxeko norbait hiltzean zein animaliari ematen zieten berria? Ardiari. Erleari, zer du itsasoko urak errekakoak ez duena? Gatza. Oso ondo. Josu eta Iban, denpora. Zein koloretakoa da autismoaren sensibilidaderako marea? Horia. Urdina, zenbat ziren negu gorriak taldeko partaideak? 3. 5. Zein da harri volkaniko osatutako Amerikako estatu batuetako estatu bakarra? Komodina. Hawaii. Berdinketa une honetan. Berdinketa une honetan puntutan, baita komodinetan ere. Ez dago bat ere, zalde batean ez bestean. Aritz Joseba, bueno, lan izailena egin dugu. Remontadi. Eutxi orain puntuei. Guazen denpora. Zein animalia mota da mirua? Jesus, txoria. Bai, egazti bat? Josu eta Iban, denpora. Nola izena du Einaute Lorrietaren azken lanak? Fantasia. Oso ondo. Aritz, Joseba, denpora. Japoniako zein hirirekin dago zenidetua Iruñea? Planetario. Dale, Fukushima. Yamaguchi, zenbat urte iraun zituen 100 urteko gerrak? 111. 116. Nola du izena garai batean modan egon zen maskota virtualak? Tamagotxia. Bai, Tamagotxi. Pena hori izaten da, esketinak jokari ginela, denborak ides egiten du. Eta Josu Iban aurre hartuta berriz ere. Ia ba. guazen mutilek denpora. Zenbat urte bete ditu aurten puro relajo musika taldeak? 10. Bai. Aritz, Joseba, denpora. Nor da Janus Lester taldeko abeslaria? Paso. Jokin Pinatxo, zertzen seme zaharrenari erentziak guztia ustean zetzan zuzenbide instituzioa? Maiorazkoa, zenbat gurpil ditu Gasteizko triziklo batek? 3, bai, denpora! Lastima! Remontadi, esan baitu Josebak. Eta abiatu gara, berdinketa ere lortu dugu, baina denbora bukatu denerako Josuk eta Ibanek. 280 puntu, Aritzak eta Josebak. 100! Borke! Bi talde behikan lehian, azken egunetan alkarren kontra, batzutan batzuk, bestietan bestiek, ze lehiak idonak zarien dana. Aritz, Joseba, txarra zaparra zuen zat. Josu eta Iban! Ai, ondarrutarrekin apur bat ikilduta ote zeuden edo? Baina ez, gaur nagusi, Bueno, miluzeko eskutik hasi, bi komodin lortu, eta sokatiran. Zandakoa, 280 punturekin zailkatu zarete, 1.000 euroen langa ere gainitu dugu, 1.185 euro. Uste du txalo bat ere merezi dut horrek? Oie, ja irabazi dituzue. Bikain. Baina gehiago nahi, noski beti ere, gaur, zakuan, jokoan ditugu, 4.948 euro. Oso ondo. Ia 5.000 euro. Eta ia 5.000 eurora iristeko, arrapalada baten hartuko genuen, ezta? Zakua ikusi hor eta denpora eta korrika, joango ginateke. Kirolzaliak? Bai. Bueno. Ikusi baino gehiago egin, baina... Bueno. Munduko gizon eta emakume bizkornetako batzuk agertuko dira. Urrengo jolasean. Zakuaren bila, adi, gaurko eremuak. Labur, ertain, luze. Ondoren azalduko diren, korrikalariak. Disziplina olimpikoetan. Olimpiadetan, distantzia laburrean, ertainean edo luzeetan aritu edo aritzen diren adierazi beharko duzue. Ondo, oso, ondo. Bai. Seguru zegoen gaia dana. Bai.
Sorte hon mutilek. 1 segundo, denpara. Asier Martínez. Wade Van Nierkerk. Gulnara Samiltova Galkina. David Rudisha. Joshua Cheptegei. Yarmila Kratoch. Bilova. Martín Fis. Bortxe, zazpi korrikalariak. 15 segundo, aldaketarik egiteko. Zalantzak, aldaketarik? Itxo. Hacemos? Esain ondo. Martín Fis. Korrikalari euskalduna ezagutzen duzu, Hori bai. Luze, distantzia luzea, zuzena da? Luze eta bizkor, noski, 85ean munduko txapeldun bihurtu baitzen Göteborgen, bertako maratoia irabazita. Beste euskaldun bat. Asier Martínez, distantzia laburrean, zuzena da? 22 urte besterik ez, zizur nagusiko kirolariak, baina iazia urrezko domina irabazi zuen Europako atletismo txapelketan 110 metroko esila azterketa. Distantzia ertainean jarri dugu Gulnara Samitova Galkina. Ezagutzen duzu, Ez. Distantzia ertainean zuzena da? Atleta errusiarra, egungo munduko errekorra du, 3000 metroko oztopodun proban. Bortxe ditugu, 3 distantziak, laburra, ertaina, luzea, 100 metrokoa, 200 metrokoa, 100 metrokoa izango litzateke laburra, distantzia ertaina 800-etik 3000-ara, 5000 metrotik aurrerakoak, distantzia iraupen luzekoak. Eta hortxe daukagu Joshua Cheptegei, distantzia luzean. Zuzena da? Oso ondo, ugandar atleta, izar handia, distantzia luzetan munduko errekorra du, 5000 metro eta 10.000 metroko lasterketetan, bietan. Kratoch Bilova, Van Nierkerk, Rudisha. Aldaketarik egingo dugu? Ez. David Rudisha, distantzia luzean jarri dugun korrikalaria. Ia 5.000 euro, miluzeko zakuan. Rudisha, luzea. Beste hirurak, kategoria ezberdinetan. Estima! Van Nierkerk laburrean eta Rudisha eta Kratoch Bilova ertainean haupazue. Josu Iban, baina gaur ere ondo, 1.185 euro irabazita. Gogoratu, miluzekoa iraupen lasterketa luzea da. Jarraitu horretan berazikote. Haupazue,